Erronka sozialak etorkizuna baino oraina dira. Eta erronkei garenetik erantzuten diegu, gurea eskainiz eta guzi prizindu gaitzaten utziz. Ez dugu azalean geratu nahi, busti egin nahi dugu. Epizentroan eta ertzetan berrikuntza sozialak eta euskarak bat egiten duten bidegurutzeetan lan egiten dugu. Bezeroa erdigunean eta fokua xehetasunetan jarrita, bide laguna mimatuz, azalean eta mamian. Erantzun berriak sortuz ereiten dugu aldaketaren hazia. Orain artekoa irauliko duen tanta, uina, mugimendua. Gure auspotik eragin nahi dugu, besteen suari garrak ateratzeko. Gizarte eredu justu, parekide eta iraunkorragoa eraiki nahi dugulako. Eta norberaren ongizatea guztion onura dela sinesten dugulako. Euskara, parekidetasuna, partaidetza, iraunkortasuna, berrikuntza. Ezagutu gure aholkularitza zerbitzuak emun.eu atarian. Emun, euskara eta berrikuntza soziala.